Atzaldeon danoi eta ongi etorri urtarrileko ohiko pleno honetara, hasingo urteko lehenengo. Xabin aurrera. Kaixo, atzaldeon danoi. Lehenengo gai zerrendari ekiteko, 2008ko azaroan 24ko, gogoratzen zeate utzi denula zuzenketatxo bat egiteko, eta abenduan 22ko akten onarpenak. Zerbait ezateko. Orduan onartute, alkatearen jakinarazpenik, 2006ko 3. gai zerrendan aurrekontuen onartzea. Hor antolakuntza batzordia ontsa bukau berri irizmena kindator, esoiko batzorde bat egin da. Eta hor zeheten dana da, aurtengo Bergarako udaleko aurrekontu orokorraz gain, Izpilualdeko udal euskaltegiko eta Bergarako bihargintzako aurrekontuak barnebilduta ditunak, udala eta udal euskaltegiko plantilla organikuk behin onartzi ere, eta, bere prozeduran izango litzeke, hor espedientin dituzuen kapituluka zehaztasunekin, argitaratzia eta erakusketan jartzia. Eta asaldu nahi baduzu zehatzago, zuen aditza. Gaurkoan gobernu taldetik 2026ko prestatu dugun aurrekontu proiektua bozkatuko dugu. Dano dakigun bezala, aurrekontuen garrantzia erabatekoa da, udalaren urte osoko jarduna arautzen eta orekatzen debelako. Gobernu talde honek Bergararentzat duen ikusmoldearen, lehentasunen eta agintaldi honetan hartu dugun bidearen isla die. Helburua izan da aurrekontu orekatu batzuk diseinatzea, nun obra eta espazio publikoen garapena, ikuspegi sozialerako garapenarekin orekatu dugun. Udalaren aurrekontua 2026ko 22,5 milioi eurokoa da. Honi gehitzen zaizkio 560.000 euro euskaltegiarenak, 500.000 euro behargintzarenak eta 5.000 euro Izpilualderako. Sarreren atalean garrantzitsua da azpimarratzia aurrekontuetako 2,5 milioi 2025ean eskatutako maileguari lotuta darela. Beraz, sarrera horiek koiunturalak dira. 2027ari begira, ezoiko sarrera horiek beherakada aurre ikusten dugu, dagoeneko 25etik 26ra gertatu dan bezala. Hori horrela izatearen arrazoia hainbatetan azaldu dugu. 2025ean inbertsio estrategikoi erantzuteko mailegu garrantzitsu bat eskatu zuen udalak, agintaldi honetako planari heldu ahal izateko. Aurreko urteko aurrekontuetan jasotako proiektua gauzatzen gabiltza oraindik ere, eta horiekin Bergara eta Bergararen egunerokoa hobetzen jarraituko dugu. Arlo sozialean, besteak beste, 2023an berdintasun sailak lehen aldiz aurrekontuetan partida propioa jaso ondoren, partida hau aurrekontu guztiaren 100% iristea zen gure helburua eta aurten lortu eginda. Orain arteko eskaintza mantentzeaz gain, proiektu berriek eskatzen dituzten baliabideak bermatuko dira, eta horren adibide da, Arrizuriagan kokatuko da txoko feminista. Herritarren arloan egokitzapenak egin dira, eta orain arteko zerbitzu guztiak bermatuta dare. Aldi berian, proiektu berriak behar dituzten baliabideak jasoko dituzte. Arrizuriagako kulturgunearen programazioa iraila eta abendu bitartean indartzeko 35.000 euro aurreikusi dira. Euskara errefortzuen berrantolaketarako 16.000 euro bideratuko dira. Jarduera fisikoa eta ongizatea uztartzeko diagnostiko eta sustapen neurriak diseinatuko dira eta 27.500 euroko gastua aurre ikusten da. Eta etxez-etxeko zerbitzuaren berrazterketa egiteko eta zaintza plana garatzeko 31.000 euroko partida jaso da. Aipatutako ekimen horiek aurrera eruateko kontratazio berriak egin dira edo egingo dira. Eta horrek pertsonal gastuan igoera eragingo dau. Hala eta guztiz ere pertsonaleko gastu orokorra aurrekurtiakin alderatuta egonkortu egiten da
2025ean balorazio orokorraren gastuak eta atzera eraginak txertatu zirelako. Hirigintzari dagokionez, helburua auzoak bizigarriagok egitea eta espazio publikoak elkargune bihurtzea da. Alde Zaharra berritzeko lanetan sakondu ondoren, aurten Martoko kalean jarri dugu arreta. Horretarako 725.000 euroko partida jaso da. Urbanizazio proiektuaren lehen bi faseak 2026an gauzatzeko helburuakin. Gainera, ardatz hori bizi berritzeko Martoko zubi-aurre urbanizazioaren aurre proiektua idazteko partidabe aurre ikusi da. Ingurumenaren arluan, energia berriztagarrien aldeko plangintza aurrera jarraitzen dugu. Kontsumoak eta emisioak murriztu eta 2030erako helburuetara gerturatzeko. 230.000 euroko inbertsioa egingo da agorrozinen instalazio fotovoltaikoak jartzeko. Mugikortasunari dagokionez, Antzuolarekin bidegorrian lotura bermatzeko, azken faseari ekingo diogu 200.000 euroko inbertsioarekin. Ursarean ere hobekuntzak aurre ikusten dira, basarteko urbanaketa eta saneamendua berrizteko 70.000 euro bideratuta. Etorkizun jasangarriago baten alde, belaunaldi berrien ongizatea bermatzea ezinbestekoa dela uste dugu. Horregatik, biodibertsitatea zaintzeko eta lurra babesteko apostu garbia egingo dugu. Eta baso zein elikadura ekoizpenera bideratutako lurren erosketa eta kudeaketarako partida 75.000 eurora igo dugu. Auzoei dagokienez, iaz baserri bideen konponketetan egindako inbertsio handien ildotik jarraitzen dugu. Inbertsio horien helburua udalerri osoaren oreka eta kohesia sendotzea da. Landa eremuko herritarren beharrei ere erantzuteko. Aurten besteak beste, auzo taxi zerbitzuko partida 20.000 eurora igo da. Osintxu bizi berritzeko aholkularitza bulegoak martxan jarraitzen dau eta auzoetako birgaitze proiektuetarako partida 30.000 euro handitsu da. Bukatzeko esan nahi dugu aurrekontu hauekin Bergararen bizikalitatea hobetzen jarraitu nahi dugula. Arlo guztietan aurrera eginez, eta beti ere gure herriaren etorkizuna buruan izanik. Proiektu realistak dira, arduraz landuak, eta herritarren beharrei erantzuteko pentsatuta. Herri ikuspegiaz aritu garen ez lanean, oposizioarekin lanketa egiten saiatu gara. Erreza izan ez den arren, nabarmendu nahi dugu bideragarriak izan dien proposamenak txertatu ditugula eta aurrekontu hauek oposizioaren zenbait neurrirekin elikatu ditugula. Horregatik guztiagatik, udal gobernu honek 2026ko aurrekontu proiektu honen aldeko babesa eskantzen dau, Bergara hobe baten alde beste urrats bat izan dadin. Moskatu dengo dugu? Vale. Alde? En kontra? Vale. Eta abstentzioik ez dago. Orduan, 9 aldeko bozka eta 6 abstentziorekin onartua. Azalpena eman nahi baitu zuen norbaitek. Ahora, Martín. Bai, atzaldeon. Azerotik gube eskerrak eman nahi dutzugu gobernuari. Izan ere, jarrera positiboa izan duzu eta gu zehatu gabentzat jarrera positiboa izaten, baina berriro ere aurrekontuak urtarrilean onartzen duzue. Hasieran bialetako kronograma, gobernuak bialetako kronograma ez da bete, guk eukibia inoan proiektua azaroak 10 eta eukiginuan abenduak 15. 5 aste beranduago. Arrazoiak ez dakigu, baina hori da gauza. Gure esesko botua, zaitxik, azteko iaz, EH Bilduk hainbat proposamen onartu zituen, aurten esan duzuen bezala onartu dituzuela, eta aurrekontutan txertatu zinuten. Baina urte bete beranduago, erdipurdi, gutxi edo horrankudaketa horrekin ez gaude ados. Adibidez, txikitxoko giltza elektronikoa igaz hartu zen aurrekontuetan, eta hondikan itxoiten gare, aurten proposatu dugu, baina, esan duzu baietz, baina ez dakigu zelan gauzatuko den.
ez da gauza obra handia, da ez dut esango euskerie bat, baina erraza da egiteko, itxuraz, arrasaten badaukate, aspalditxik, eta hainbat herritan be badaukate olakorik, eta ez dakigu zein den arazoa. Gero, baserri bideak eta kunetak, txukuntzia, zuek esan duzue, obra handixak egin duzuela 25, baina 2025an, hasieran onartu zen aurrekontua, ez da bete, gutxitu egin da. Bai, partida hori, gutxitu egin da. Eta 26erako mantenduen da gutxi horretan. Aldu beratu lerroa eta ikusiko da. Artzamendin atzekaldeko malda, igaz esan zen, enbia sala, ondikan ez da egin, egoera tamalgarri izan dago, ez dakigu zer aldan gertatu hor, edozein gauza gertatu ezkero, bueno, hor dago. Kargadoriak autoelektrikoentzako, igaz 3 kargadore jartzia onartu zen, eta txertatu zen aurrekontutan, ez da gauzatu. Aurten, esan duzue, iazko 3 jarriko dituzuela, guk eskatzen ginuan geixo, baina ez duzuen hartu. Eta mugitxartela herriko garraio zean ipintzia, igaz esan zen bai, jarri desala martxan, eta hondikan itxuten gare, urte bete pasata gero. Bueno, aurtengo proiektuak, guze aurkeztu dugu, ja, sarreratik, lehen askotan esan dugun bezala, ez da gure proiektua, ez dugu konpartitzen, baina, saiatu gara hainbat gauza planteatzen aldan inean mejoratzeko. Adibidez, mugikortasun plana, hau aspalditik gabiz eskatzen, urtiak dira eskatzen gabitzela, eta zuek behin eta berriz ezetz ematen dozue, esaten apoari lotuta doiala, eta apoa eitzen ez da bitxartean, mugikortasun plana be ez dala egingo. Baina hainbat urte pasata gero, ez apo eta ez mugikortasun plana. Aurten, 25an, zeuan partida bat, ez dakit lantzen ibiliko zineten, seguramente, 150.000 euro, baina ez da gauzatu ez ebez. Baina ez dator 25etik. Aspalditxi dator. Bai, barrein, baina aurrekontutan gauzatutakoa 150.000. Ez bada gisa, zuek guri emandako dokumentua gaizki dago. Excelia, aldotetara. Eta alba dugu proiektatu nun baitzen, aldo proiektatu. Gero, guk askotan esan duguna, proiektuak egin behar dira. Ez da, guretako ez da nahikoa aurre proiektu bat landu bia da, ez dakigu noizko, guretako helburua izan bia da proiektua gauzatzea. Eta proiektua horrengo da, aurten ezin badain, normala da, horrengo urtean edo horrengoan. Baina proiektua egin da egongo da. Proiektua dakarren guztiakin, aurre proiektu landu bia da, bilerak, bizilagunekin, danekin. Baina helburua da proiektua eta atzia. Eta guk proposatzen duena da, aurtengo proposamenetan, eskatu du Agorrozien, Mintegi Artzamendi, Martoko Zubiaurre, proiektua itea, eta, zuen erantzuna izan da, ezetzaz, ez dozu ikusten gaitasun ekonomikoa dela, edo ez dozuen ez ipine aurpegi erraruak, gorka mesedez. Eta 3. puntu bat, hori da, 3. guretako destakatzekoa San Josepeko lokalaren egitzapena. Geroz eta 3. aineko jende geixau dago herrixan, eta euren lokala, San Josepe, aspaldikoa da, txiki geratu da, zaharkituta dago, eta hau ere ez da lehenengo aldiz proposatzen dauna, eta gure ustez hor inbertsio, proiektu bat egin behar da, ikusteko ze beharra dauden, eta horre atatzeko. Eta bukatzeko puntu positibo bat planteatzarren, da Angiozarrekua. Guretzako hori oso garrantzitsua da, Angiozarrek lortu dau toki entitate txiki izendatzia, eta gu
proposatu ginuan, gure proposamen guztien artean, kanpo aholkularitza kontratatzia, Bergarako udalak eta bertako batzordeak, elkarrekin lanketa bat egiteko eta aurrera eta atzeko egoera berri hau. Eta hori, onartu duzu, ados azaldu zate. Eta gainera, guk ere parte hartzeko aukera eskatu dugu, eta hori bai auzoak eta bai gobernuak onartu dau. Beraz, gu alde hortatik positibotzat jotzen dugu. Ustot, botatako ez realen datu, ez realen aurrean erantzun bestek ez daukagula imitxerik. Aitxatutako batzuk, egisa da aurreko urtean jaso ziela eta ez diela gauzatu ondio, baina gauzatze bidean daela, eta hala adibidez hartzamendiko garbiketa aurrekoan besan ginuan, aurtengo planifikazioan, boluko maldaren desbroze erdi, eta hartzamenditxea aurrikusten zen, azkenean planifikazio hori aldatu eta boluko bixak egin die, eta 2026-erako boluko erdixa aurrikusten zana hartzamendiko alaga. Egisa da orden aldaketa bat egon dara, baina konpromiso aldaketarik ez, eta hartzamendikoa bideratzen dago momentu hontan. Apo esan duzu, ez dala ezerrin, jakin biako zinuki ez, batzordeetan ala pasau izan da, lizitazio prozesuan dagola. Eta epaimai prozesuan dagola, aurkeztu ziren hainbat eskaintza, eta momentu ondan balorazio prozesuan dago. Esan duzun moduan, dokumentuat hainbat alde azaldu duen moduan, aurrekontuetarako zirriborroa lantzen den dokumentuan ejekuzioa, ekainekoa izaten da oinarrixa normalean, eta dokumentu hortan ekainean zeron agertuko da. Baina jakin beharko zinuke batzordetik kontratazio pleguen publikazioa eta ondoren adjudikazio prozesuaren hasieria komunikatzen dela. Karga puntuetan esan duzu moduan eta itxatu ginduan, 2025ko konpromisoa gauzatzen gabitz eta udalaren eskumenetan ez dagon faktorien menpe dagola. Eta kasu honetan, Iberdrolak karga puntuendako puntu elektrikoa asignatzeko zaindare eta hori udalak dakizuen moduan ez dauka gaitasun berezirik lortzeko. Orduan, eskatuta dago eta zain gare bitxartean udalak ezin ditu gauzatu. Martoko zubi aurreko proiektua gaitasun ekonomikoan arabera eta ez hartzea, hain zuzen esan duguna izan da Martoko zubi aurreko urrengo fasetarako aurre proiektua gauzagotzeko konpromiso hartuta dagola eta hirigintzako kanpo kontratazioetako partidan sartzen dela. Eta auzo bidetan esan duzu aurreko urtean 2025an ez dela gauzatu aurreikusitako partidabe eta gizurra da. Ez bakarrik ez da gauzatu 2025ko abenduaren 16an indako, abenduan bukaeran indako plenuan, kreditu gehigarri bat inbiar izan zen, hain zuzen urtean zehar sortu dien bihar berrixei erantzunen jakuelako. Eta ez bakarri Munabeko bidia, baitxa San Juaneko zubixa eta Angiozarren Basalgo auzoko Arangurentxo, Elordeiko Aldazpe eta Burnia auzoko Zabala Basarrizterako bidietan belanak egiteko zielako. Zan nahi dut, datuak mesedez plenora ekartzen txugunean kontrastauta izan diztiela. Eta bestetik, eta maitek esan daben hildotik, aurrekontuak agintaldirako plan baten barruan gauzatzen gabitz, esan ginen moduan, 25koak oso baldintza gartzea ziren eta horrek baldintzatu da 20irako zirriborroaren garapena be, eta egisa da, hasierako aurrikuspena denboretan bete ez baginuan be, aurretik, oposizioko taldi ekarpenak itxeko atia zabaldu gontzuela eta urrian eskatu gontzuela proposamenak itxeko. Hain zuzen be, baginkixelako lehengo zirriborro hori aurten zaila izango zala osatzea eta aurrekontutan ekarpenak sartzeko baldintzaik, moten baldin bazan lehengo zirriborroan txertatzekoa zala. Eta uste dut importantia dela horrez errez egin dual jaso aipatzea. Ze behin lehengo zirriborroa inda eta aurrekontuak adarauta, itxen den ekarpenak askotan eskatu duen moduan gure ustez, etorri beharko lirake, eskaera eta doitzian nondik itxen den planteamentu batekin. Eta hori momentu baten ez dain, zuen aldetik. Eskaerak indie, eta eskaera horrek esaten ziren moduan, 700.000–800.000 euroko inpaktoa zeuken, eta horrek ezeban adierazten zuen partetik nun ingozan jetxera hori. Eta uste dut,
danok ulertu bihula udal aurrekontu bat hola itzen dela. Zendot, ez da posible gehitzia sarrerak etengabe eta zerbitzuak emotia hilagabarik beste hainbat inkorporatzea. Eta inkorporatzen den proposamen horrek eukibeako luke gure ustez nundik kendu nahi den planteamendua. Alabe, eta uste dut esan dakoan, negoziazioan gauza batzuk zehatik ez ginen zen ikusten azaltzen saiatu izanga, beste batzuk gure ustez nola inkorporauta badaren, eta beste batzuk nolabait doitzen saiatuga eta inkorporatzen. Esan dako uste dut erantzuten dutzala aurrekontuak agintaldirako udal gobernu honek jarritzako helburuei eta planteamenduari, eta zentzu horretan, esan dako moduan, 26 eta 27etan, diru sarrerak udalak be baldintzatu edukiko dituela, eta hortaz be konstante izan behar gara. A ber, zuek pasau zuzku zuen proiektua, esan duten bezala, abenduan. Vale. Eskatu zinuten gure ekarpenak. Guk ez daukagu, bai, aurretik. Baina guk ez daukagu zuen bitartekoa, zuen teknikarixak, eta zuen, ez daukagu. Eta gainera, ez da gure proiektua, da zuen proiektua. Zuen proiektua da jartzen zuen plazan. Eta besteok, oposizioa, oposizioa egiten dugu, edo ez. Baina hori da ibiltzeko modua. Bi, eskatu ginuan, zuek pasautakuan proiektua, eskatu ginuan, eta zuri eta itorri uste dut, lehen, hainoak, ez dakit zeini, hainoari, pasatzeko ez bakarrik proiektua, baizik eta aldaketa guztiak. Bai. Kreditu aldaketa guztiak pasatzea, eskatu ginuan. Eta pasazozku zuen guztiak. Eta azken batzordian, hilontan, onartu zen beste aldaketa txiki bat, 40.000 eta esazuzku zuen. Nahi dozu hau pasatzea aurrekontuetan, eta ez, 40.000 euro da, badakigu nora doian, da barrankaleko obrak, jazta, ez da barazorik. Horrak suposatzen dago, beste aldaketa guztiak txertatuta darela zuek emandako dokumentuan. Eta dokumentu horretan, apo, esan duzu gizurretan gabitzela. Nik ez dut esan ez da laina ezebez. Nik esan dut ez dala gauzatu ezebez. Ez da gauzatu, barkatu. Esan dut ez da gauzatu. Eta aurrekontuetan, hirigintza horrixean, 21. lerroan, apo plurianuala, hasierako aurrekontua 150.000, behin betiko aurrekontua 150.000, baimendutakoa 0. Hori, ez esan gizurretan, ez da gauzatu, hori da esan duguna. Eitzen zabitzetela gauzak, bale, baina gabizitzioiten apori oindala urtiak, eta aporen atzetik mugikortasun plana. Galdera, Martin, lurralde batzordetik apoaren lizitazioa pasauta dago eta prozesuan dago edo ez dago? Lurralde batzordetik apoaren lizitazioa pasauta dago eta prozesuan dago edo ez? Dago edo ez dago? Hori tekniko izela inputatzen den gastura kontu hartzaileak gainoak esango luke, baina galdera da, lurralde batzordetik pasauta dago eta lizitazio prozesuan dagola jakitun zate lurralde batzordeko EAJ ordezkarixak edo esate? Bien. Nik zer esan dut? Vale. Zer? Nik ez dut esan ez duzuela ein ezebez. Eta behin eta berri esan dut. Martxan dabitzela, dagoela, bai. Baina ez da gauzatu, apo ezebez. Ez da gauzatu. Arazoak eduki duzue, bale? Baina aspaldiko kontua dago. Ez da aurtengoa, ez da abenduko kontua. Aporena. Aporekin gabitz, aspalditxik. Baina gauzapena, lizitazio prozesuan egotia, hainbat oferta jasuta egotia, gauzatuta egotia da, hortxe dabil. Ez da hasi barik dagoen prozesu bat, horretako pliego batzuk landu die, pliego horrek konpartu die batzordean, eta pliego horrekin prozesua zabaldu da. Eta horrek, konpromiso kreditua dakar. 150.000 euro horrek, kontratazio horri lotuta gelditzen die, eta 2026 trasladatzen die. Hala da. Orduan, esatia, ez dara gauzatu, egixei faltatzea da. Ez.
Gero, gaitasun ekonomika, esan duzu, Martoko Zubiaurreko, nik bateatu dut 3. Eta zuek, konkretuki, esan zinuten, gaitasun ekonomikoen arazoa zila, eta ez Agorrozin, eta ez Artzamendi, ez zinuten legusten, eta ez zinutela proiekturik egin nahi, ze ez dago gaitasun ekonomikorik ez aurten, 26an, eta 27an, 28an, ikusiko da, orduan, gaitasun hori euki arte, edo ikusi arte, ez zinutela proiekturik egin behar. Guk esaten duguna eta proposatu duguna, da, egin dezagun proiektua. Aurretik dakarren lan guztiakin, aurre proiektua, bizilagunekin, hori da nahikia. Helburua proiektu eukitzia. Ez dakit 26an edo 27an lortuko dan proiektu eukitzia. Eta gero, gauzatuko da, 7an, 8an, 9an, baina proiektua badago. Eta gero, beste gauza da, finantzazioa. Agian, ezin da momentuan egin, baina proiektua hor dago. Eta aukeria agertzen danean, proiekta jajoian dago, eitzeko prest. Eta ez, itxoin biau, aurra proiektu egin da, lanketa baten biau, ez dakiz zenbat hilabete, eta bar. Hori da esan duguna. Auzobideak. Auzobideak nik joten naiz, zuek emandako fitxerora, eta ikusten dut, auzoak, 32. lerroan, baserri bideak eta kunetak, izen hori dauka. 2008an, aurrekontua zen, 380.000. 25an, 240.000. Jetxira nabarmena. Behin betiko aurrekontua 25an, 150.000. Jetxi zen, dezente. Eta baimenduta, 150.000. Aurtengo aurrekontua, 26ako, 150.000. Hori da guk ikusten duguna hemen. Orduan, ez izan gizurretan gabitzela, gu gabiz interpretatzen zuek emandako datuak. Prozedurei buruz gehiago, bat eta datuak esaten dituzunean, guk emandako datuak esaten duzunean, zuek udaltalde moduan, udaleko datu guztietarako akzesua daukazue. Sartu eta begiratu. Ez dau balio esatea zuek emondakoak die. Daukazue sistemarako akzeso guztia. Jarri behingoz begira eta sartu aplikazioetan. Bigarrena, denboretaz aitzatzen zinuan, eta zuen proposamenak gure zirriborroaren ondoren itxearena, hori da modu bat. Guk enplazamentu inginuan, esan duzun moduan, urriaren 10ean, aurrez, ekarpenak itxera. Udalak, por supuesto, bere zirriborroa landu beharra daukala, baina udal honek borondatea bada, ekarpenik baldin badago, txertatzeko aukera, egonezkero txertatzen saiatzea. Eta horretarako, esan duen moduan, modua zirriborroaren lanketan dagoenean da. Ze gero, oso konplexua izaten da, esan duen moduan, aurrez, zirriborroan sartutako zehozer kendu inbiadalako, beste zehozer sartzeko. Ze, esan duen moduan askotan, hemen ez da dirua itxeko makinarik. Eta X milioikin, X zerbitzen muliezke. Lehengo zirriborrotik aldaketak eskatzen badie, aldaketa horrek zeren kontra sartu biadien esan biharra dagoela uste dugu. Eta esan duzun moduan, hola inleike, zuek plantatzen duzun moduan inleike. Olentzeron kartia eskatu, eta gainera, udal gobernu izan dira olentzeron karta horri erantzuteko berak, bere zirriborroan proposautako gauzak kentzen dituena. Guk ez du sinisten itxeko modu hortan, eta de hecho badakizue, oposizioan egon ginen ez ginoela funtzionatzen. Eta itxen gizuen proposamenak zer sartu eta zer kendu itxen ginoala. Orduan, eskatzen duguna da, reziprozidade, hoxe, eta proposamenak etortzia, zainduta, landuta, eta proposamen zeixo batekin. Bai, baina, zure hitzaren zati honetan ez dozu esan ezebez, baserri, bideak eta kunetak zeitik aldatuan kopuru hau, eta nun dago beste kopurua, falta dena? Ba, oker espanao bi partida konfunditzen dituzuelako zuepe. Eta bat garbiketakoa, baserri bidetakoa, eta bestia kunetena. Baserritan indako inbertsioak esan dutena, Munabeko bidea, San Juangoa, eta hainbat konponketa indie. Nik ez daukat momentu enten aktesua aplikazioa, behiratu inbako inuke, baina desde logo ezin dana esan da estielain. Ze kalera jun eta behiratzen baituzue, baserri bide horrek zela daren, edo horretan daren momentu enten bi horrek moduan, edo konponduta dare, edo konpontzeko eta pasauta batzordetatik.
Desde luego, gaizki iruditzen jatena da, zuek esatia guri gizurten gabiltzena, guk interpretatzen dagoenean zuek emandako dokumentazioa. Eta ez balio esatea, hor daukazu eta bilatu zuk. Horrek ez du balio. Horrek ez du balio. Eta datu hauek gaizki baldin badare, esan ze dago gaizki eta nun dago gaizki. Ze guk ez dugu ikusten. Bai, Mikel, hor. Gorka, zuk esan duzu aukera eduki ginuala, eta hola da, zuen proposamena aurkeztu aurretik, guk gure proposamenak, aurrekontuari egiteko. Gu erabaki ginuan ez egitea, ez dugu egin sekula, eta aurreko urtean berdin jokatu ginuan, orduan esan egon aukerarik proposamenik egiteko, ez nahiz gogoratzen bintzet, nik uste dut aurten izen dela nobedade hori, eta zuk esaten duzu esan duzu, behin aurrekontua itxita dagoenean, oso zaila dela, itxitxa kuadrauta, aurkezten danean borradore bat, itxitxa ez. Dagonean oso zaila dela hor gehitzea, espaldin bada eraberean kentzen. Aurreko urtean egin gu proposamen batzuk eta uste txertatu ziela eta ez zela partidarik egin. Baina horren filosofia, gure filosofia da, eta hori izan dugun bileran, negoziazioa aurrekontuenan, uste garbi izan ginola, eta Martinepe uste garbi izan da bela. Udal gobernuan zu ezarete, gehiengoa zuek duzue. Aurrekontua zuena da, eta zuk ondo esan dozun bezala, aurrekontu horri erantzute jau legealdiko zuen plan estrategikoari, zuena, ez da gurea, noski. Gu zuen lekuan egongo bagina, esan dizuegu, izan dugun bileretan, aurrekontua beste erabatekoak izango ziren. Baina hori onartzen dugu. Gu oposizioan gaude, zue gobernuan, baina ez guri eskatu, guk egiten ditugun proposamenak, izan biadiela aurrekontutik beste zerbait kentzeko. Zeren, behin baino gixotan esan dotzuegu, guk maina gauzak kenduko ginuzela, baina zuena da aurrekontua. Orduan, guk itxen duguna da, gure proposamenak, gure ustez, herrirako onak eta herritarrentzako onak dienak, gehitu, txertatu, zuen nahi. Pentsauaz, hola bentzet, aurrekontua hobeagoa izango dela, naiz da zuen naizen. Hori da, betiko filosofia. Orduan, gero esaten dozunean, diru makinaik ez daola, diru makinaik inun ez dago. En la Casa de la Moneda, el timbre, o lo que sea, egongo da, baina ez udalak, ez jaurlaritzak, ez aldundiak ez dauka inor hori egiteko gaitasunik, ezta? Orduan, guk uste dugu, guk egindako proposamenak, suposatzen dau, 2,7 aurrekontu guztiarena, uste dugu, zuentzako izango balira proposamen interesgarriak, onartzeko modukoak, bilauko ginoala, horri irtenbide ekonomikoa, seguru baietz, baina hor ez dago kezka, hor ez dago gakoa. Gakoa da, gu proposatutako hainbat proposamen, zuek ez dozula konpartitzen. O ez dalako denporia, pentsatzen dozuelako lehentasuna batzuk diela, baina guk askatasun osoa daukagu, talde bezala gure proposamenak egiteko. Eta hori da induguna. Eta lehen, ibilizate apoa dala eta ez dala, Martinepe guztot behap esan dau garbi, ez dugu esan apoan ez dala ezer egin. Esan duguna da, guk eskatu dugu, eta ja da, igual da, 5., 6. urtea gabitzena, mugikortasun plan bat egitea. Eta zuek, azken urteetan, lotzen zabizte mugikortasun plana apoari. Orduan, apoa, noski lizitau dela, badakigu, aurreko batzordetan egoten gara. Eta guk informazioa jasotzen dugu eta konpartitzen dugu. Baina, apoa, momentuan, ez dugu izango geldirik, dago bere prozesuan, eta uste dugu atzerapen batekin, azaldu zan, zeintzu zien, ondio ez da enpresarik ez dago, apoa lantzen, hor dago,
ez dakigu zenbat atzeratukoan, baina horre garbi dakarrena da, mugikortasun plana lotzen badozue, apoari, mugikortasun plan barik egongo gara beste urte desentetan. Eta guk uste dugu mugikortasun plana beharrezkoa dela. Bergaran, sortzen ari dien daen arazo batzuk, guk komentatu izan dugu batzordean, patinete elektrikoa, bizikleten erabilera, aparkamentu falta, oin ikerlekun be badago hor gorabehera batzuk, uste dugu mugikortasun plan bat behar dela. Eta horregatik lotu dugu apoari, porque zuen lotzen dozuelako, guk uste dugu ez daukatela zergatik lotuta egon behar. Gure ustez, zein leke mugikortasun plan bat, eta gero apoan txertatu, edo apoan kontu enki, edo aldatu behar baldin bada mugikortasun plan hori hemendik eta zenbat urtera, apoa onartzen denea, moldatuko da aldaketak, ez? Eta, printzipioz nik besterik ez. Bukatzen juteko, esan dozu moduan, egisa aurreko urtean indako ekarpen batzuk negoziazioan urrengo fasetan txertatzeko aukera gonzala, baina dakizuen moduan, eta behin da berriz azalduen moduan, bai barruan eta bai publikoki, udalak aurreko urtean mailegu bat hartzeak baldintzatzen dau 26 eta 27ko aurrekontua. Eta horrek, 26ko diru kopuru aurrekontutan sarrera moduan sartulikena baldintzatu itzen dau, eta beraz beste guztia bai. Eta hori izan zen, faktore bat maigainen jarri ginoen hasieratik, eta hori da inzuzen be, urrian 10 eskaerak itxeko arrazoietako bat. Ze, genkixen, eta ala traslado ginuan, zailago izango zala ondoren manejatzia edo zein ekarpen. Esan duzu, 2,37ko aportazioa gehigarrixa, txikixa bat balitz moduan. Danian udalaren inbertsio gaitasunaren 20% inguru. Gastu ohikoak personala galdu kenduta eta abar, gelditzen jakon ekimenerako gaitasunaren 5%. Eta bestetik, aitzatu dituzun kontuak aurrez hainbat aldiz eztabaidatakoak die, apuaren eta mugikortasun planaren artean lotura egon beharra eta landu beharra gutxienez abantzeko dokumentua apuarekin jarri aurretik, behin da berriz azalduta dago. Hemen plenuan, batzordean, eta uste dut ikuspegi diferentia badaukagula, hori argi dago, eta esan duzu moduan aurrekontuak desberdinak izango liakela, ez daukat inongo zalantzarik, baina gu koherentiaga esan duzu moduan legealdiko plan horrekin. Eta horren baitxan, gu bagare prest aurrekontuak hobetzeko aldan neurrixan zuen ekarpenekin, baina horretarako udal talde moduan erraztu dozu udal gobernuaren lanketa bai. Eta desde luego ondoren esan duten moduan ulentzeren ekartia eskatzea, ez da bape lana erraztea. Eta alabe, inda esfortzu bat eta gauza batzuk txertatu die. Alabe esan dut ustot luze goia zela eta nik aurrera ingo nuke. Ondo bentzen bagatzue, Xabin urrengo puntura mesedez. Alberto, kitza eskatu, zubarkatu. Laugarren gai zerrendako puntuen jarraituz, berri emate bat, lehen aipatu du Martinek, baina kreditu aldaketa 19. dago, alkate dekretuz onartu zanen berri ematea, eta espedientin hor dituzue datuk, Barrenkaleko obriei gehikuntza baten bidez, 40.000 euro txertatzie. 5. gai zerrendan, 2006 urteko soldaten igoera onartzea dator, hor abenduko osoko bilkuran estatuko boletin ofizialean argitaratu zen abendun 3, eta hor ministerio kontseiluak erabaki zuen, bai 2008 eguneko 2,5ko igoera planteatzea enpleo publikoarako, eta 2006 begira eguneko 1,5, gero beteko balitz beste variable batzuk eguneko 0,5 baldintzapien utziz, eta hori da datorrena, espedientin baita ere eudelin gomendioa ere batu da, eta hor dituzu espedientien taulak adierazten dizenak eguneratute eguneko 1,5ko zeakin, bai destinu osagarriak eta bai oinarrizko soldatak zertan izango litzatezken. Eta ordu neukiko genuke onartzeko, alde batetik udala lanpostuen balorazio osoa dela eta 2008ko azaroan eta 7an hartutako erabakia direla eta 2008an indarrean zegoen berariazko osagarria eguneko 1,5ko igoera aplikatuta egunaratzea 2006 urterako, urtarrilean batetik eragina izanik, soldata eta destina osagarria ere eguneratze indarrean dauden eguneraketak aplikatuta,
2008ko 1,5% igoerarekin direla kontuan izan da. 2006ko urtean, 2008 urtean indarrean zeuden 3 urtekoei daukien ordainsariei 1,5% igoera aplikatuta 3 urtekoei dagoen ordainsariak ere eguneratzea, eta 3 ordainsari espezifikoei daukionean ere faktoreen puntuaziotik eratorritakoak direla aintzat hartuta 2006 urterako puntuaren balio eguneratzea eta 154,32 eurotan onartzea. 2008ko 119,10 eurotik abiatuta 2008ko 2,5ko 152,18ko balioari 1,5ko igoera aplikatuta. Eta bigarrenik baita ere, liberatuta edo zerbitzuak arduraldi esklusiboan ematen dituzten zinegotzien ordainsariak ere 1,5ko igoerarekin eguneratzea, honako hor dagoen taularen arabera, eta hirugarrenik osoko bilkurak hau proposamena da hirugarrenen bilkurai proposamena egiten dio, hau ere antolaketa batzordean irizmenarekin datorrelako, ezta? Eta izango litzateke azken erabakia udal langilei jakinaraztea, honen berri. Eta ez dakit azalpeni dagoen edo bozketara pasatzen garen. Bozkatuko dugu orduan. Alde? Hau batez onartua orduan. Jarraian, 2006 urterako 6. gai zerrendako puntuen, 2006 urteko elkarkidetzako kuoten onartzea dator, urtero eguneratzen dien bezalka, elkarkidetzatik ekarpen informazioa bidali da, hor duzu espedientin zea, kontu ematen da iasko kuotekin aldeatuta 1,5ko igoera aplikatu dauela, eta orduan planteatzen dena da hor dauden taulen artin 2006 urterako 1,7ko hileko ekarpenak zutabean jasotako ekarpen berriak onartzea. Eta hau ere irizmenarekin dator antolakuntza batzordetik. Zerbait dago ez esateko, bozkatuko dugu. Alde? Hau batez onartua. Gai zerrendarekin jarraituz, etxez etxeko laguntza zerbitzuaren adjudikazioa onartzea dator jarraian. Hemen batzordeko irizmenarekin dator hau ere. Eta, erabakian izango litzateke, lehenengo, etxez etxeko laguntza zerbitzua, pleguei jarraituz eta lizitatzaileei eskainitakorik jarraiki, eulen servizio soziosanitarios S.A.ri adjudikatzea, lan eguneko orduko prezio 33 euroko ordua, bez gabe, eta igande eta jaieguneko orduko prezio 43 euro orduko bez gabe. Bigarrena izango litzateke eulen servizio soziosanitarios enpresariei adieraztea adjudikazioen aurka kontratazioko errekurtso berezia aurkeztu daitekeela kontuan izan da, kontratua sinatzeko gutxienezko 15 egun baliadun igaro beharko direla erabakia jakinarazten denetik zenbatzen hasita. Eta hirugarrenik erabaki honen berri ematea lizitazioan parte hartu duten lizitatzaileei eta kontu hartzaileari gastua xedatu dezan, gastua jarraian zehaztutako aurrekontu partidetara, horrez zehazten diren partidetara egotziz. Azalpenik, bale. Ja, bai. Adjudikazioa urte baterako proposatzen da, eta gero beste urte bat luzatzeko aukeriakin. Etxez etxeko laguntza zerbitzua oso ondo balorauta dagoen zerbitzu bada erabiltzaileen aldetik, eta horretaz gain, adineko pertsonek euron etxian ahalik eta gehien bizitzeko nahixa argisa da, eta zerbitzu honek nahi hori ahalbidetzen dau. Eta horrek etxez etxeko laguntza zerbitzuan eragin zuzena dauka, eta zuekin konpartidu izan dugun moduan, arduratuta gara etxez etxeko laguntza zerbitzuak izaten nahi dan gorakadakin. Halabe, zaintza ekosistemaren teoria oinarri hartuta,
adjudikazio honetan ziar, zerbitzua optimizatzeaz gain, pertsonak erdigunean jarri eta norbere biziplanak errazten daben etxez-etxeko laguntza zerbitzua diseinatu nahi dugu. Eta azterketa hau matiakin batera lantzen aiga, eta azken ari lotzia falta jaku. Behin hau guztia adostutakoan, 2026 garren urtean ziar, azterketa hau burutuko da. Bozkatuko dugu orduan, alde, kontra, abstentzioa, onartuta 9 aldeko bozka eta 6 abstentziorekin. Jarraian 8. gai zerrendako puntuari jarraikiz, daukeu gai zerrendako azken puntu bezala, Maite Agirre zinegotziak egindako eskaeria dedikazioan murriztekua. Hau alkatetzatik datorren proposamena da, eta eskatzen duna da, 2006ko otsailean batetik, 2006ko apirilean 30-era, dedikazioa 50%-an murriztea. Eta horixe izango litzake, onartu beharrekoa, orduan bozkatuko dugu. Alde? Hau batez onartua. Eskaera eta galderaik? Nik badaukat aipamen bat innaixa, zeu Mikel aitzatu duzu ikerlekuko ezinegona edo hor mugikortasunen inguruan sortzen da bien ezinegon bat. Eta hor aitortzen dugu zilegitasuna ezinegonian eta horko bizilagunen kezka hori ulertzen dugu eta hori kudeatzen jungo gat. Uste dut aipatu moduan batzorretan eta badaukagula marko bat sortzeko konpromiso bat hor egon liezken bihar horrek erantzun, ontxe arteko erabakixak nondik eta zela hartu dien konpartidu eta aurrera begira lanketa konpartidu bat itxeko. Baina benetan gai horrekin kezkatzen gaitzuena, kasu honetan Bergarako EAJak indako adierazpen batzun tonua izan da. Eta uste dut, eta talde bezala kezka bat sortzen duzkuela. Eta literalki irakurtzera pasako naiz. Hemen guztien onerako begiratzen ez duena, alkate eta bere taldea dira. Argi ikusten da interes partikularrak dituztela sustatzailearekin. Bergararren interes komuna eta batez ere oinezkoen segurtasuna zaindu ordez. Aquí el que no mira por el bien común es el alcalde y su equipo, que se ve claramente que tienen intereses particulares con la promotora antes que preservar el interés común de las y los bergareses. EAJ-PNV seguirá haciendo propuestas en favor del interés público, siempre por delante de los intereses particulares, al contrario de lo que está haciendo EH Bildu con este y otros muchos temas. Dakizuen moduan, udal ordezkari batek, izan gobernuan, izan oposizioan kargu hartzen dugunean, interes publikoa erantzuteko derrigortasuna daukagu. Eta hala itxia onartzen dugu kargu hartzen dugun aitortzan. Hala inezian, eta norbere interesei edo beste baten interes partikularei erantzunez, erabakisak hartu ezkero, erantzunkizun penal eta administratiboak egon lehizke. Erabakisa hartu daben ordezkarixakiko edo hartu daben udal taldiakiko. Bergara EAJak publiko eindako adierazpenetan udal gobernu talde honen kidion integridadia behin da berriz zalantzan jarri da eta erabakisak interes partikularrei erantzunez hartzea leporatzen dozkuzue. Jakin nahiko nuke Bergarako EAJako udal taldiak eta bereziko zinegotzi bakoitzak daukazuen informazioa eta izan ditugun eztabaida publiko, politiko eta teknikoei erantzunez, adierazpen horrek konpartitzen dituzuen, eta hala bada, gaur akta publiko bat jasoko da udalbatza honetan esplizitatzeko balorerik daukazuen. Eta hala balitz, interes partikularrei erantzunez, udalkide batek erabakisak hartzea hainbat tipo deliktibotan kokatu lehike. Eta eskertuko notzueke hori behargitzia. Gure jarduna non kokatuko zinukien. Prebarikazio administratiboa izan lehike, influentzia trafikoa, malbertsazioa edo diru publikoak bidegabe erabiltzia, kohetxo edo eroskerixia edo beste batzuk.
Benetan uste baduzue udal honen jarduna hor kokatzen dela, favorez eskatzen dutzuet, azaltzeko gaur garbi eta alderdixaren adierazpenek emoten daben anonimautasun partzialetik irten da gaur adierazteko. EAJan girua gehistotzeko asmo garbixen aurrean argitxo nahiko nuke, inok zalantzarik baldin badauka, udal gobernu honen jarduna beti arduratik abiatzen dela. Interes publikoa zaintzia printzipio formala baino haratau, printzipio etiko eta moral moduan hartzen dugula. Eta Bergarako EJ eskatzen dotzat udal agintari goren naizen denean, herriko agintari goren naizen denean, herrixan elkarri bizitza gehistotzeko asmotan udal gobernuan jardun bidearen zilegitasuna errespetu deixela. Eztabaida politikoan aitzakipean danak ez dabelako balio. Bueno, gu ez gara hasiko pleno batean komentatzen, publiko indan nota bat, o mediotan agertu da nota bat. Guk behin eta berriz esan dugu, publiko eta baita aukeri eduki dugun behinean batzordean, gure ustez hartuta bueno, ez dakigu, momentuz hartuta, gobernuak hartuta dozuen erabakia etxe horregi sarrera irteera ikerlekutik emutea, gure ustez hori ez dala, hori interes orokorraren kontrakoa dala. Hori da gure iritzia. Eta hori behin eta berriz esan dugu. Eta pentsatzen jaku, badaudela beste alternatibak, horri ekiditzeko, eta gaur egun oinezkoak erabiltzen dugun kale bat, ez bihurtzeko kotxiekin erabiltzeko, kotxeak ere erabiltzeko aukera. Nik horraino esango dut. Zuk egin dituzun beste balorazio guztiak, ez naiz hasiko hemen baloratzen. Eztabaida hori, eztabaida tekniko-politiko bada eta batzordean emonta eta emongo da berriz dakizu moduan aste hontarako bertarako beste bilera jarritza daukaguta. Nik garbi ingotzu galdera. Udal gobernu honen jarduna interes partikularrei erantzuten dutzen jarduna dela uste dozue. Eta hala baldin bada esan duten moduan horrek erantzunkizun batzuk suposatzen ditu. Uste dozue benetan udal honek interes publikoaren kontra jarduten dabela. Garbi berbain da, kontra jarduten duela. Kaso konkreto honetan, gure ustez, interes orokorra ez da bela kontuan izan, da esan duguna. Ez kontra, uste, ala esan dutela. Eta bai pentsatzen jakuna da, ahalbideratzia irteera hori, ez dakit dan interes pribatuaren alde egitea, baina bai bentzet gu zalantzen jartzen dugu, badaudela beste irtenbide batzuk, eta orduan interes pribatu hori ere kontuan eduki beharko dela, beste irtenbide batzukin bermatzeko. Esan dako moduan hori beste eztabaida ba, emongo dana emon biharreko lekuan, baina segitzen dut galdezka. Kasu hortan, eta irakurtzen dut berriz, al contrario, EAJ defenderá los intereses públicos, al contrario de lo que está haciendo EH Bildu con este y otros muchos temas. Uste oso esanguratxoa dela. Eta esan duten moduan, ezabizte Bergarako EAJak publikokin dituen adierazpenen defensa bat itxen, orduan ulertzen dut ez dela guztiz konpartitzen, eta ni beste irakurketara baten nau, eta dela esan dutena, Bergarako EAJ publikokin nota horrekin giruak akasten dabil. Eta horrek, erantzungizunez jokatzeko elementu guztiak aizi hartzera bialtzen ditu. Eta hemen, hainbat aldiz, bizikidetzan buruz, eskatu izan jakun jarrerak, publikoki Bergarako EAJ ez da bila respetatzen. Hori nire irakurketa da. Baina esan duten moduan, teknikoki eraikin horren garaji irten, Monbiajakoen irteeraren erabakixan be, udal gobernu horrek interes publikoa izango dau oinarri beti. Ez hor, gai guztietan itzen duen bezala. Eta eskatzen dutzuet,
EAJ-ari, kasu honetan udal taldiari, berdin jokatzeko. Hurrengo egunetan, gaixa maixan gainean jartzen danean eta lantzen daldian, benetan interes publikoai begira lantzeko gaixa, eta ez, kanpoan egon lehizken beste faktore batzuk kontuan izan da. Eskerrik asko. Bukatutzat emoten dugu plenoa, mi esker.